Beira, gaurko galdera aurkezteko abesti bat datorkit burura. Ameriketara joan itzan xentimorik gabe. Ez dakit zuek inoiz Ameriketara joan zareten, baina aukerak egon badaude. Ez da lane? Haupa laukote, ezagutzen alduzue atorrona ekimena? Gero eta ezagunagoa da Argentina eta Euskal Herriko gazteak elkartzen dituen ekimen hau. Baina zehazki, zein hiritan ospatzen da? Nekotxean, Rosarion, ala La Platan. Ator ona, Nekotxean, Rosarion, ala La Platan. Sakatu! Alexis, gustora sakatu duzu, orain erantzuna behar dugu. Bueno, Rosario. Nekotxea ez eta beste. Nekotxea. Nekotxean. Egon zarete, Argentinan inoiz? Ez. Ez. Atorrona ekimenaren berri bazenuten? Nik zehozear entzuna, baina gu ez dakit asko ere. Eta Nekotxearekin zergatik lotu duzu, Ba, Rosario handia da, La Plata, baina Nekotxea hor zegoen eta zergatik. Ez? Zergatik. Zergatik. Erantzuna Nekotxea delako? Ba bai, oso ondo! 12. edizioa ospatuko dute aurten eta hemendik agur bero bat Argentinatik ere buru bero ikusten duten guztiei. 6 horretan.